Kaixo Txarri, garai gaurko bigarren etapan, atzoko nahastaren ostean, gaur mai gainean golpea jo duzu eta garaipena lortu duzu berri hogeitin, nola junda zure eguna? Hoi da, atzo ez ginen bate sensazionak ingatu, azkenen, eta gaur etapa eguelte ematen saiatu nahi genuen, iratita bainekin, bila saiatu gara bai atakatzen da aldelan oso protein deu, eta azkenen nik atakatutenen, ni jutea lortu eta hanbukaeran, eta garaipena ematean. Aldarentzat egun perfektua bera, zu etapa eta iratik zelkapen nagusia. Salidan asmo hortan geuden, zekin oso zaila izango zala, baina lortu dugu, eta oso kontentu. Zarenean bakarrek oso azkar ireki dituzu 40 segundo horiek eta gero minutua une oro mantentzea lortu duen izan duzu. Azkenen atzealden ez du kiston esfortzu behin zehatzeko, azkenen behek ebazekien ni joala generaleak. Orduan, bertxa handia irikitza lortutu. Sailkapen nagusi guztiak ahaztuta, etapak bakarri behiratu ditzazkezu, baina bihar iratirekin defendatzea egokituko da, ez? Gaude lider, baina gaude lider zeangatik, puestongatik, orduan bihar pixkat berretxai berriz irikitzea tokatuko. Zorionak. Eskerrik asko.